beraiek mantendu behar dutela, ni badakit, badutela ja, baina mantendu behar dutela eta jarraitu behar dutela kuriositate horrekin ikasten jarraitu ahal izateko. Hori da importantena. Nekez etxaituko dituzte matematikarekin lagun artetik ere. Ez erreza direla. Ez dakitelako baizik eta ez diote gogori jartzen. Oso pozik antolatzaileak, ez emaitzengatik bakarrik. Beraiek ematen dituzten azalpenak, arrazonamenduak eta hori guztiak oso importantea da guretzat eta nabaritzen dela hobetzen ari dela. Saiatzen dira irakasleak. Bai, baina ez erresa ez bazaizu gustatzen, pues, jazta. Irakasteko forma ere aldatu egin dela, eta horrek laguntzen du, bai. Gaizkak irabazi du, baina saskibaloia du amets. Jokalaria izan nahiko nuke, baina bestela matematikako irakaslea edo... Zientziatikan, bai. Bueno, ziur ezakit, baina ia, seguro. Ingeniaritza. Hiru honenak Bartzelonan estatu mailako finalean izango dira hilaren amaieran. Aurreneko laureek Londresen ingeles ikastoroa ere irabazi dute eta gainerakoek berriz diploma eta liburuak erosteko 50 euroko txeke bana.